HJS Automation International garasen zontxinean. 15 urteko esperientzia automatizazio industrialean. Hau da gure zinta eta bobina makina. Elikadura malgua CCD ikusmenaren egiaztapenarekin. Txipetarako eta osagai txikietarako egokia. Osagaiak erretilu edo zintetan jar daitezke. Askotariko piezak eta maiz aldatzeko aproposa. Automobilgintza, kosmetika, elektronikoa, medikuntza eta abarretarako irtenbide pertsonalizatua eskaintzen dugu. Ongi etorria dugu zure kontsulta. HJS Automation, egin lana eta bizitza hobea. Eskerrik asko ikusteagatik.